Bai, ona gatoz gauza zehatza esatera. Gu gara, bai, gu gara EH Bilduko gizon eta emakumeok PP Arabako erakundetatik, Arabako gobernutatik bidaliko dugunak. Gu gara eta guk egingo dugu jende arriskutsua delako. Arrisku larrian jarri dute elkarbizitza eta gizarte kohesioa boto gutxi batzuk lortzearen. Eta hori salatu nahi dugu. Euskara, Araban, betidanik, izan da gizarte kohesiorako eta elkarbizitzarako tresna. Guk horrela aldarrikatzen dugu. Aspaldian, galdu zen Araba, gure kaletatik, gure herri eta iritik, galdu zen Euskara eta berreskuratzeko kapazak izan gara. Eta gaur egun, Euskara da guretzako komunikabidea. Komunikabidea guztion artean. Eta horrela aldarrikatzen dugu eta horrela bultzatu nahi dugu. EH Bilduk gaur gorazarre xume bat egin nahi die Galiziatik, Andaluziatik, Extremaduratik edo Gaztelatik etorritako langile guztiei. Beraiek, 60. Eta 70. Hamarkadetan etorri ziren ona lan egitera, bizi izatera, eta pertsona horiek beraiek dira gaur egun beraien ilobak eramaten edo hartzen dituztenak ikastolatik. Araban aspaldian galdu zen euskara, baina berreskuratzea lortu dugu. Gehienok Araban euskaldun berriak gara, baina gauza garrantzitsu eta hunkigarria gertatzen ari da. Araban, Gasteizen, euskalduntzar belaunaldi berri bat jaiotzen ari da. Eta hori funtsezkoa da. Funtsezkoa da etorkizuna beraiek direla. Beraiek dira euskalduntzar belaunaldi berri hori etorkizuna da eta Alderdi Popularra iragana. Araban beraiek dira iragana. Eta iraganaldi horretara bidaliko ditu EH Bilduk maiatzaren 24ko hauteskundetan. Guk gure alternatiba euskaratik, eskubide sozialetatik, kohesiotik, integraziotik eta batez ere anistasunetik eraikitzen jarraitu nahi dugulako.